Kaixo lagunok, hemen nago etxean, zuek bezala. Bueno, beste egunean Bebok esan zigun bezala, udaberria hasi da. Eta nik abesti bat daukat udaberriari abesteko. Ikasi nahi duzue? Bai? Baina gauzatxo bat gertatu zait. Nire akordeoi ez daukadala hemen. Ezin naiz etxetik atera akordeoiaren bila joateko, zer egin dezaket? Plan B daukat. Badaukat beste musika tresna bat, abotsari laguntzeko. Hau, hain zuzen ere. Gusten duzue? Ea nork asmatzen duen, zer den? Ea, zer da? Zer? Zer? Gitarra bat? Ez da gitarra bat. Antzekoa da, gitarraren antzekoa, baina honek lau soka baino ez ditu. Eta izen zelebrea dauka. Badakizu zein dan izena? Ukelele. Barregarria ez da? Ukelele. Eta bitu zelako doinu polita dauka? Entzun nahi duzue udaberriaren abestia? Udaberria datorrenean, txori guztiak kantari, la rosaketa klabelina jai, ume guztia dantzari, la rosaketa klabelina jai, ume guztia dantzari. La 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 la, hey! La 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 la, hey! La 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 la, hey! La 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 la. Bueno, gustatu zaizue? Bai? Bueno, bai, ikasi nahi baduzue, hemen utziko dizuet, azpian, esteka, YouTubeen ere bilatzeko abesti hau. Bale? Bueno, musutxo asko, ondo pasa, eta laster arte. Bale? Maite zaituztet!